Bicicloma es una actividad que pretende generar espacios seguros y libres en los cuales poder darse conocimiento mutuo, escucha activa para una buena convivencia. Todo ello organizado por el Servicio de Convivencia y Derechos Humanos de la Dirección General de Memoria y Convivencia del Gobierno de Navarra. Es una suerte que quieran contar con el museo porque afortunadamente los museos ya hace mucho tiempo que dejaron de poner el foco solo en los objetos o de mirar solo al pasado y ahora son muy conscientes pues, que son centros en los que importa a las personas, importa a la sociedad y que lo que queremos es ser muy conscientes del presente pues, para hacer un futuro mejor. Nafarroko museoan historia dexente ditugu, narratiba asko ditugu eta narratiba asko gaur egun errepikatzen die. Lautoki erabili ditugu, ikasleen artean hori ez, elkarrizketa sortarazteko modu seguru batean. Jarri diegu beraien kezkak, beraien beldurrak eta beraien ikuspuntuak azalarazten. Estamos en el espacio de la prehistoria y hemos tratado las temáticas de la comunicación y las relaciones. Y de la mano nos ha acompañado el gran hombre de Loizu. Komunikazioan batek ze ezaugarri behar dituen aipatu ditugu, hausnartu dugu horren inguruan, nolako komunikazioa daukagun, eta komunikazioa zein garrantzitsua den, eta txandan bakoitzak modu askean eman du bere iritzia eta partekatu du bere bizipena. Gero numismatika dela txanponen zonaldea, gero kapilla. Kapilan zeren berez izan zen ospital bat eta ospitale horretan berez inklusa bat egon zen eta bertan ezintasuna ekonomikoki larritasuna zituzten horiek umeak bertan uzten zituzten eta horren inguruan baitz egin dugu eta hemen atzekaldean dakagu ere indarkeriazko gerra bat Pedro Manterolaren margolana. Eta bertan ere ikusten denez, gerretan ikusten diren sufrimendu horiek ikusten dira, baina gerra horietan o violentzia egoeretan ikusi daitezkeen aktoreak ere daude, bai agente aktiboak, agente pasiboak eta biktimak ere. Eta horren inguruan hasi gara hitz egiten eta borobildugu saio guztia. Asmoa 14, 15, 16, 17 urteko Nafarroko ikasleak elkartzea da, beraien arteko ezagutza indartu eta espazioetan hain beharrezkoak ditugun elkarrizketarako guneak sortzeko. Bide berri bat hasi dugu halako espazioak sortu nahian. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.